Kaixo, ia bideo honetan ikusiko dugu edozein poligonoren barne angeluen batura zelan kalkulatzen da. Eta horretarako, hasiko gara lauki batetik. Bai? Lauki honetan, kalkulatu nahi dut, lau angelu horien batura. Horretarako galdera bat. Zenbat triangelu lortu ditzaket gutxienez lauki honetan? 2. Eta konturatzen bazarete, lau angelu larrosa horiek genituenak dira angelu hori hauek gehi angelu berdeak. Zenbat izango da 3 angelu hori hauen batura? Triangelu baten barne angeluen batura da, eta hori ikusi dugu 180 gradu dela. Eta angelu berdeen batura zenbat izango da? Triangelu baten barne angeluen batura denez, hori ere bai 180 gradu izango da. Beraz, lauki honen barne angeluen batura izango da 180 bider 2, 360 gradu. Lauki baten barne angeluen batura beti 360 gradu da. Goazen pentagonora. Pentagonoan zenbat triangelu irudikatu ahalko ditut gutxienez? 3. Eta konturatzen bazarie, pentagonoaren barne angeluen batura da angelu horien batura, gehi berdeena, gehi moreena. Angelu horien batura 180 gradu. Triangelu honen angeluen batura dalako. Berdeen batura 180 eta moreen batura 180. Beraz, lauki honen barne angeluen batura izango da 180 bider 3. Eta hexagonoan? Hexagonoan 6 angelu horien batura kalkulatu nahi dut. Horretarako triangelutan banatu dut. Zenbat triangelu egongo direla uste duzu? Laukian egon dira 2. Pentagonoan 3. Hexagonoan? Bai, 4. Bai? Ta konturatu, pentsau deigun. Hexagonoak 6 alde. 6 ken 2, 4 triangelu. Pentagonoak 5 alde. 5 ken 2, 3 triangelu. Lauki batean 4 alde. 4 ken 2, 2. Beraz topatu dugu formula orokor bat. Dekagono batek 10 alde dituenak, zenbat triangelutan banatu izango dut gutxienez? 10 ken 2, 8 triangelutan. Bale? Hori horretziko dugu, gero bueltatuko gara horretara. Hexagono honetan, hexagonoaren barne angeluen batura izango da angelu horiak, gehi angelu berdeak, gehi moreak, gehi larrosak. Ados? Bai, ezta? Beraz, zein izango da esan hexagono honen barne angeluen batura? 180 bider 4. Eta dekagonoan esan dugu 8 triangelu egongo direla. Beraz, dekagonoaren barne angeluen batura izango da 8 bider 180 gradu. Eta era honetan kalkulatu aldugu edozein poligonoren barne angeluen batura. Gero arte!